Bildutik positiboki baloratzen dugu 5 zerga hauen inguruan lortutako akordioa 2 arrazoi nagusiengatik. Alde batetik, IBIaren kasuan, herritarren poltsikotan zuzenean eragiten duen zerga nagusia dena, udaletik ez delako igoerarik onartuko 2013-rako, eta gainera krisiaren eraginez egoera larrienak bizi duten getxostarrak, lehen esan bezala langabetuak, familia monoparentalak, desauzio hipotekario arriskuan daudenak eta bar, lagundu ahal izateko ordenantza berria onartuko dela. Guk ordenantza honen balioa azpimarratu nahi dugu, bai berria delako udal honetan eta orain arte inoiz martxan ez dena, eta Bilduren ekimenez eta EAJaren onarpenaz martxan jarri delako. Bestetik, gainontzeko zergetan ez dela KPI-arena baino altuago den igoerarik aplikatuko, hori ere baloratzen dugu. Horri garrantzitsua deritzagu udal finantziazioa mantendu alden bitartean herritarren poltsikoetan eragin nabarmena izan ez dezan.